ratzon bizi naiz. Margolari eta psikologa naiz. Konmiluz nere argia izena darama Diana Iniestaren azken erakusketak. Azken urtean egin dituen lanak ageri dira bertan. Artistak azaldu digun modura baztango paisaiak isladatzen ditu. Arras koloretsuak dira azken lanak eta nabarmentzen da pintzelada librean. Aire librean margotutako lanak pasaden udazken eta udaberrikoak dira eta pare bat lan formato handian eginak ditu. Hauek lantzen ari den horma proiektu baten barne dira, 2018an aurkezteko asmoarekin. Turner ikasteti dator eta Leicester jarraituko du bere abentura formakuntzarekin Nueva Yorken. Halere, Diana Iniestak urritik maiatza bitartean helduentzako margotze tailerrak eskainiko ditu Erratzu eta Donezberen. Gainera, ikaslendako proposamen berri eta interesgarriakin dator. Non eta nola izan ziren hasierak margotzen? Barcelonan, etxean. Ze artistaren eragina azpimarratuko zenuke zure estiloan? Hasieran, Monet, Manet, Van Gogh, impresionistak. Eta ondotik? Eta ordutik errealistak, adibidez, Velázquez, Turner edo Rembrandt. Ze eskolakoa zara eta nola definituko zenuke zure estiloa? Zaila da niretako, baina niri impresionista eta errealista ere bai naiz. Zeintzuk dire zure lan ohiturak, ze ordutan gustuko duzu pintatzea, non eta nola margotzen duzu? Egunero tailerrean edo kanpoan. Beti pozik geratzen zara, Diana, egin duzun lanarekin? Ez, inoiz. Posible da kuadro bat egin eta handik denbora batera ez zaudelakoz konforme retokeren bat egitea? Ez. Ez da posible. Ni ez gustatzen zait. Ni kuadro berri bat pintatzea gustatzen naiz. Zer gai duzu Dianako gogokoena margotzerakoan? Bodegoiak, paisaia, personak, abstraktoak? Dena, baina orain persona margotzen ari naiz tailerrean, naturala. Posible da paisaje bera, persona edo irudi bera, erabat diferente margotzea artista batek egun batean edo bertzean? Fijo, dependitzen dut nola sentitzen naizen. Ze aportatu dizu persona bezala margolaritzak, Diana? Dena, bokazio bat da netako. Bizitzen al daiteke persona bat margolaritzatik? Zaila da, baina posible ere bai. Norbaitek pintura munduan hasi nahi badu, zer aholkatuko zenioke? Pintatu eta pintatu. Beti pintatu. Eta apuntatu zaite nire klasetara. Ongi etorri. Let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. I just wanna fight with everyone else. Your masquerade. I don't wanna be a part of your parade. Everyone deserves a chance to walk with everyone else while holding down a job to keep my girl around and maybe buy me some new strings and her a night out on the weekend, and we can whisper things, secrets from our American dreams.
everyone